saltar ahí. Kaixo! Kaixo Lasarte eta guztioi, Landaberrik eskolatik gatoz, San Pedro jaiak iragartzea eta festei hasierarik hoberena ematea. Azkeneko zenbildukonik ginenetik 375 egun pasa dira, 2009 eman ditugu. 3200 besarkada ere, Aiton Amonen, gurasoen eta familiaren artean banatu ditugu. Bai gozoak denak. Ikasturtea ere amaitu da, zenbat ikasi dugun, zenbat goraz egin dugun gure lagunekin, eta zenbat kirol, dantza eta antzerki azken San Pedroak amaitu zikinetik. Eskeri beroenak gure etorkizuna arduratzen diren guztiei. Aurtengo San Pedroak izan daitezela inoizko San Pedrorik, alaienak, euskaldunenak eta hoberenak. Elkartu zaitezte lagunekin, kuadrillako blusa jantzi eta gozatu dezagun buru handiekin, barraketan, bingoan, puzgarrietan eta guretzak antolaturiko ekitalietan. Pastu ongi, pastu gabe. Gora San Pedro jaiak! Gora Lasarte Oria! Eta gora Landaberri! Eta gaztetxeen artean aurreratzeko hautagaien artean egun dauzkau irabazleak. Alde batetik Rosa Benitoso, Avenida Tabernan hainbeste gozari eman dizkien emakumea, eta bestaletik Ramon Uribe Etxeberria, herriko erreto erremuta eskotan izan dagoak. Emango dio gara bakoitzak ere txapela, eta goierik gaztetxian otondo bana. Direlako, ia Espani jubilatuta dago, baina 20 urte daramazkit Lasarten zuen tartean. Jendeari ondo egiteko, jendearen zerbitzuerako, mila esker opariagatik.